Tolosako tik-tak antzerki tailerrak ikasturte amaierako antzezlana eskainiko du ostiralean 8:30 Leidor aretoan. Federico García Lorcaren Yerma lana taularatuko du 27 lagunez osaturiko taldeak. Mikel Laboaren kantu batetik hasita musikariak lanean hasi ziren doinu eta letrak eginez. Horregatik, ostiralean zuzeneko musika horren bidez osatuko da antzerkia. 5 euroren truke eskuratu daiteke sarrera, bai Leidorreko lehiatian, baita interneten ere. Emakumeak beti izan dira protagonistak Lorcaren antzerkian. Emakume horiek harrapatu azaltzen dira, gaur egun ere arrastaka daramatzagun eta gainditzeko borrokaren ditugun aintzinako mugengatik. Yermak gizartearen kontra egiten du borroka, baina bere buruaren kontra ere, gorputz eta arimako askatasuna lortzearren.